This is steamer. It is one of the crafts you can do when you are at home. Building the boat is easy. Preparing the motor is more difficult, so be patient. These are the materials you need to make a steamer. A milk carton, a can, straws, silicone, and rubber. A pen, wire, plier, glue, a candle. Very good. Hasteko pika hartu, moztu eta zabaldu. Jarraian itsasontziaren kaskoa egiteko, eredua brika gainean jarriko dugu, ondo jalkatzeko. Ondo bereiztu behar dugu zeintzuk diren mozteko marrak eta zeintzuk torestekoak. Geroago, etermarretatik torestu. Eta silikona beroaz ondo itsatzi barrualdetik. Eta soberan geratu zaigun brik zakinekin ondo gorde behar ditugu itsasontziaren zubia egiteko. Ondoren gure itsasontziaren popatik 5 zentimetrotara motorraren bi lastotxoak sartzeko zulotxo egin behar dugu. Hurrengoa freskagarri lata hartu eta 5 zentimetroko duen marra luze bat egin behar dugu. Eta gero moztu behar dugu. Moztu ondoren, ondo lizatu behar dugu pegamento hobeto hartzeko. Hurrengoan lata zatia hartu eta erditik tolestuko dugu. Alboetatik zentimetro bateko tolesturak ere egin behar ditugu. Gure latazko estalkia barrutik utxune nahikoa usteko silikona itxatxi baino lehen bilaztotxoak sartuko ditu. Tartetxoa sortu eta silikona ipiniko dugu ganako parteetik izan ezin. Motorrean bilaztotxoak sartuko ditu. Silikonazo ondo baino hobeagoa ipiniko dugu. Airea irteten bada ez du balioko. Motorra amaitu dugunean kaskoan bukatuko dugu. Lehen egin dugun zuloa bilaztotxoak sartuko ditugu eta silikona ipiniko dugu. Ura ez sartzeko. Motorra gure kaskari eutxe egingo diogu alambre txiki batekin. Eta ondo ziurtatu behar gara lastotxoetatik ura ez sartzen. Amaitzeko kandela motorraren azpian sartu eta piztu. Eta martxan jarri arte itxaron behar du. Motorran dagoen ura berotzearakoan urlurruna bihurtzen da eta hori eragingo du gure itsasontzian mugiaraztea.